zingora. Bai. Bueno, mila esker tartea errespetatzeagatik eta alik eta azkarren aritzeko. Gu saiatuko gara urrengo saioari tartea errespetatzen eta hogei gutxiagotan bukatzen. Gurea espetxearekin lotuta dagoen kontua da, intersekzionalitateak gure ustez bildu beharko lukeen ikuspegi bat, hain zuzen ere bazterkerian baztertuen munduari begiradatxo bat ematea. Eta bueno, esperientzia batetik gatoz, mai honetan gaudenak, lehen Manu gaipatu duen deserriratze egoera bati, erantzuna izan genion, eta, bueno, irakasle bolondares batzuk aritu gara espetxean erbestean, eta sakabanatuta zeuden preso batzuekin abiatu, eta gero ja espetxean sartu, Euskal Herriratuta gero, eta, bueno, horretaz hitz egiteko, izenburua jarri diogu honi, Euskara kartzeletan, erresistentzia hizkuntza izatetik, sustraitze bide bat, gutasun berri batera, bergizarteratze deitzen dioten horri begira. Eta bueno, hementxe daude Izaskun Barbarias, gure Euskara teknikaria da bera, Euskara irakasle voluntarioa, gure taldearen arima izan dena eta sustatzepen lana handia egin duena, eta Ainhoa Uriarte, UEUko glotodidatika kide, eta Euskara irakasle, Euskara teknikari, voluntario espetxetan, eta beste 11 kontu ere. Hemen, badakizue, aurkezpenak formalak dira. Eta, bueno, zuena da hitza, nahi zuenean. Bueno, egunon, eta eskerrik asko, bueno, jardunaldi hauetan parte hartzeko aukera emateagatik, eta egia esan, gu etorri gara apur bat gure esperientzia eta saltzera, baina, bueno, zorionez, honetan parte hartzeko aukerak eman dit, ez dakitez, ikasitakoa desikasteko, eta desikasitako kontu guzti horietatik, apur bat begirada zabaltzea, eta Igorrek, Manuk, Aitorrek, Aitziberrek eta Entzik egindako azalpen, bizipen, adierazpen horietatik zenbat dudan ikasteko eta zenbat dudan agian nire bizitzan bertan aplikatzen hasteko, ezta? Eta, behin hori esan da, hori Xabierrek aurkezpen formalak egin ditu, eta, nik esango dut, gure historia hau hasi zela apur bat kasualitatearen ondorioz, eta, 2018an, zazpi zoro edo zazpi lagun elkartu ginela egitasmo honi hasiera emateko, eta hasiera emate hori kasualitateak eragin zuela, ez? 2018 garren urtean horre ikusten duzuen, ez da ikusten? Hor ikusten da, bai. Hori, 2018 garren urtean 288 euskal preso zeuden, eta horietatik 280 Euskal Herritik urrunduak zeuden, ez? 8 baino ez zeuden Euskal Herriko kartzeletan, eta esan dezakegu 1988an hasi zen dispertsio gogor hori, sakabanak eta bere gordinkeria osoan zegoela indarrean, eta euskal presoek erabat kolpatua zutela euskaraz bizitzeko, aritzeko edo ikasteko eskubidea. Hori hizkuntzari dagokionean, baina euskal presoek Euskal Herriko Unibertsitatean ikasteko eskubidea ere debekatua zuten, besteak beste, eta esan dezakegu laburbilduz euskal presoek eskubide hitza bera ere debekatua zutela. Dakigun bezala, sakabanaketaren helburua deserria izan da, ez presoen izaera apurtzea, zenide zein lagunekiko izan duten edo izan zuten harremana zapuztea, eta zer esanik ez zenidei eta lagunei eragindako
mina ere hortze dagoela, ez? Azken finean, euskal presoen senide eta lagunek zigor erantzia izan dute, urrunketagatik, horrek eragin duen arlo sentimental, ekonomiko eta bizitzaren gainontzeko esparru guztietan. Esan dudan bezala, 2018an kasualitateak elkartutako 7 lagun elkartu ginen, eta dispertsatuta zeuden 9 preso animatu ziren ega azterketa prestatzera. Agiria nahi zuten, eta momentu hartan ez zegoen kartzeletara euskara eramango zuen talderik, ez pertsonarik, ez behintzat horrela antolaturik. Eta horre elkartu ginen 7 irakasle, 9 preso, eta hor talde edo bolondrez aritzeko taldea zenez, erabaki genuen edo pentsatu genuen modurik egokiena zala irakasle bakoitzak preso bat hartzea. Eta gurekin hasi ziren Ibon, Jon, Oier, Josune, Orkatz, Agus, Sebas, Gorka eta Joseba, horiek izan ziren gure lehenengo ikasleak. Irakaskuntza prozesuari dagokionean, esan beharra dago, kartzela bakoitza mundu bat dela, eta mundu horren barruan ere hainbat mundu desberdin daudela, ez? Kartzelak oso esparru hierarkizatuak dira, oso zurrunak, eta zaila da barruraino heltzea. Eta zer esanik ez, euskara kartzeletara eramatea, ez? Eta hor pentsatu genuen irakasle bakoitzak egin behar zuela apur bat bere bidea edo antolatu eta presoarekin adostu ze modu erabiliko zuen gramatika liburuak, idazlanak zuzentzeko, eta esan behar da ere, kartzela bakoitza mundu bat dela, baina preso bakoitza eta irakasle bakoitza ere mundu desberdinak ginen, ez? Kasu hartan, oztopo zen nagusi kartzeletan aurkitzen genuena, eta oso zaila zen, adibidez, ez dakit kartzela batean, ariketak eta kartzelara sartzeko pakete bitartez egin genezaken, baina beste kartzela batzuetan ezinezkoa zen idazlanak edo liburuak edo azterketa gaiak eta paketetan sartzea, orduan gutun bitartez egin behar zen, hilabete behar genuen material hori kartzelara helarazteko eta idazlanak egin eta beste hilabete bat idazlan horiek gure eskuetara heltzeko. Hori 2018an azterketa egin zuten 9 presok eta emaitzak oso onak izan ziren. Kontua da, hori aurreratuko dut, 2019-tik 2023ra ega desagertu zen eta aukera hori, euskaragiriak eta ateratzeko aukera hori kartzela guztietara zabaldu genuen, eta gure harridurarako edo gure postasunerako 55-50 ikasle animatu ziren deserrian euskara mailaketa egiaztatzeko bidean parte hartzera, Castellón, Porto Santa Maria, Lanemesan, Zaragoza, toki askotakoak, eta kalean, gu ez ginen nahikoa, 50 laguni laguntza hori emateko, eta kalean ere talde voluntario hori egiteko beste horren beste irakasle animatu ziren. Eta tarte horretan 2019-tik 2024 bitartean aberekin harremanak egin genituen, legebiltzarrean ere agerraldi pare bat gehi alderdi politiko ia guztiekin hainbat aldiz elkartu ginen, eta guk aberen aurrean eskatzen genuena basan batetik preso horiek modu ofizialean ikasteko eskubidea aldarrikatzen genuen. Maila guztiak egiaztatzeko aukera izatea, matrikula doakoa izatea, eta holako beste kontu batzuk, ez da. Aberen jarrera hasieratik hor lehen entzik
ez dakit hemen jarraitzen duen, baina lehen entzik esan du administrazioarekin lan egitea oso astuna dela. Eta hori guk ere gaur azalean bizi esan dugu, ze hainbat bilera egin ditugu urte hauetan guztietan, egia da batetik interlokutore balidotzat hartzen gintuztela, ikusten zutelako hasierako 7 lagun zoro horiek, baia talde sendoago bihurtu ginela, eta hitz politak entzuten genituen, hasierako ezintasun horretatik, azterketak egiteko eskubidea aitortu zieten euskal presoei, baina bilera batetik bestera denbora pasatzen zen, jarraitzen genuen ofizialtasuna lortu gabe, jarraitzen genuen kartzeletara aurrez aurreko eskolak ematera joateko eskubiderik gabe, baina guk horre jarraitu genuen apur batekinean, eta jakinda zein zen gure helburua, eta gure helburua bazen ofizialtasuna kartzeletara eramatea eta presoek euskara ikasteko, euskaraz bizitzeko zuten eskubide hori bermatzea. 2000, urteak pasata, 2021-etik 2024 bitartean, horre bilerekin eta jarraitu genuen, eta abek aitortu zigun instituzionaz penitentziariasekin hitzarmen bat erdi adostua zuela, eta horrekin abiatzeko geundela 2021-eko irailean Eusko Jaurlaritzak EAeko kartzelak kudeatzeko eskumena lortu zuen. Eta gerora justizia saila ere sartu zen gure harreman sarean. Eta hor bilerekin eta aurrera egiten jarraitu genuen, eta 2023ko martxoan kartzeletan Euskara eskolak emateko baimena lortu genuen, eta gure postasunerako Zabaian matrikula baino gehiago lortu genituen. Esan beharra dago, hasiera batean dispertsioarekin amaitu arte gure ikasleak euskal preso politikoak izan direla, baina gero ja kartzeletan sartzeko baimena lortu genuenean, hor beste erronka bati aurre egiteko beharra ikusi genuela, eta euskara erdigunera, kartzelaren erdigunera eramateko beharra ikusi genuen. Hemen, goizeko hitzaldietan komentatu den bezala, kartzelak benetan badirelako gizartearen periferia, ez? Azkenean, gizartearen isla dira kartzelak, eta kartzeletan horre diskriminazio egoeran dauden sektore horiek guztiak kartzeletan areagotu egiten dira. Eta, Zabaian matrikula baino gehiago lortu genituen, Basaurin 15 bat, eta Martutenen 20 bat matrikula. Horik, esan dudan bezala, kartzela gizartearen isla da, eta, areagotu egiten da barruko egoera. Kontuan hartu behar da, kartzelan dauden gehienak, baliabide gutxiko pertsonak direla, bizitzan aurrera egiteko aukera gutxi izan dutenak, eta kulturarekin edota hezkuntza sistemarekin lotura txikia izan dutenak. Kartzelak matxismoan, arrazismoan eta ahulenen aurkako abusuan oinarritutako erregimen batenpean daude, eta espetxean hierarkia eta diskriminazio modu berriak agertzen dira. Presoi modu desberdinetan eragiten dietenak, ez? Eta hor ikus ditzakegu arazo mentalak, eta beste hainbat arazo. Eta lehen esan bezala, kartzela toki iluna da, zurruna eta itxia. Eta bertan dauden gehienek mesfidantzaz jokatzen dute. Azkenean kartzelan daudenek ez dute kartzelan egon nahi, eta kartzelari aurre egiteko modua izan daiteke, bakoitzak bere burua babestea, eta hortik bertan bizitzen ikastea. Orduan, esan dudan bezala, hori guk erabaki genuen, erabaki edo pentsatu genuen, hor aldaketa eman behar genuela, eta lehen euskal preso politikoi eskaintzen genien laguntza hori, zabaldu behar genuela, eta euskara kartzelaren erdigunean jarri. Eta, hilabete batetik bestera pasatu ginen, debeku egoera natural batetik
abiatuta aurrez aurreko eskolak kartzelan bertan ematera, ez? Guretzat horrek guri eragin zigun aldaketa psikologikoarekin ere, bai gainera, hemen batzuk ikusten ditut, egitasmo honetan parte hartu duzuenok, gu ere kartzelara heldu ginenean, preso askok mesfidati hartu gintuzten, ez ekiten, azkenean, hierarkizazio egitura horretan, batean gu agertu ginen, eurek ez egiten gu ere nortzu ginen, zertara gindoa zen, eta eurak mesfidati, baina gu ere apur bat beldurtuta joan ginen, ez genekielako barruan zera aurkituko genuen, ez? Kartzelak ezagutzen genituen gehienok bizitetatik, eta lagunak, ezagunak, familiak, baina desberdina da kartzelak kanpotik ikustea, edo kartzela barrura joatea, eskolak ematera, eta bertan, aurrez aurrekoetan egotea presoekin eurekin. Egia da, gure harridurarako, eta zentzu honean diot, oso denbora gutxi behar izan genuela, mesfidantza hori irauli, eta presoek guk postasunez eta ilusioz hartzea, eta guretzat ere esperientzia hau ze aberasgarria izan den, bertatik bertara ikusi izan dugulako, periferietan, lehen aipatu den, goizean zehar aipatu den, periferietan bizi den jende hori, guztia dagoelako elkartuta, toki, itxi eta zurrun horretan, ez? Nik hemen, nabarmenduko nukeena da, horre idatzi duana, ikasle-irakasleen arteko harreman horizontala izan dela, ez? Berdinetik berdinera egiten saiatu gara, guztiz errespetuzkoa eta oso parte hartzailea izan dela, ez? Eta askotan ere, eskola ematera kartzelara joaten ginenean, eurek esaten ziguten, azkenean, eurentzat bazala euskararen bitartez kalera salto egiteko aukera bat, ez? Eurek azkenean bazetozen gehienak, Puerto Santa Mariatik, Kordobatik, beste deserriko beste leku askotatik, eta batean zan, euskarak zelan lagundu dien, herrira hurbiltzen eta herriarekin, bizitak eta uren artean eta harremana euskaraz egiten zuten, gueldu baino lehenago ere, jakina. Baina, apur bat, konfiantza leku itxi horretan, euskarak eman alde izan dien konfiantza, ez? Eta gero bestalde batetik, igual bukatzeko ze horre bigarren zatira pasatu baino lehenago, nik bai, hori entzik esan duen bezala, apur bat Jaurlaritzaren ardurapean ustea, azken finean euskal kartzelak Jaurlaritzaren ardurapean daude. Eta Jaurlaritzaren ardurapean badaude, bertan dauden pertsona guztiek ere eskubideak dituzte, eskubide guztiak dituzte, eduki beharko lituzkete behintzat. Eta Jaurlaritzaren ardura da eskubide guztiak bermatzeaz, edo bermatzeko konpromisoa hartzea. Eta, orain Ainoak egingo digu, hau izan da apur bat, orain arteko ibilbidea, eta onaino helduta, guk gure bidea bukatu genuen, Jaurlaritzak kartzeletan eskolak emateko zerbitzu hori lehiaketan atera zuelako, eta euskaltegi ofizialek, bada irakasle ofizialak joaten dira orain eskolak ematera, baina gure ibilbidea bukatuta hemendik aurrera zer, ezta? Eta hori Ainoak azalduko digu. Bale, nik labur-laburre azalduko dut, apurbet guk buruan daukaguna, ez? Hemetik aurrera zer, baina hori egin baino lehenago, horre Joseba Zarrainandiak idatzitako, edo esandako, esaldia euskera da gure territorio libre bakarra, hori kartzela muturreraino eramaten da, esaten dut. Eta eurek presoek behin eta berriro esaten ziguten, benetan eurentzat euskera bazala
territorio libre bakarra, ez? Eta konfiantzan aritzeko territorio, ez? Eta, bueno, hori azpimarratu nahi dugu. Eta gero, beste arlo bat, eta guretzat oso gogorra izan da presoek jasotzen duten violentzia instituzionala. Hau da, guk lortu badugu kartzeletan sartzea, lortu duguna, izan da administrazioak erabiltzen duen izkera kontrolpean daukagulako, ohituta gaudelako, bai? Eta oso tematibili gara horrekin, baina bagenekien nora jo zelan egin oso ondo genekien zeintzuk ziren edo oso ondo, edo, bueno, behintzak bagenekien zeintzuk ziren jarraitu beharreko pausuak. Baina barruan daudenek gehienek ez dakite. Egia da, gure preso gehienak, eta entzungo balidate, bueno, kristorango bronka jasoko nuke, baina egia da, gure preso gehiena privilegiatua direla. Hau da, ondo kontrolatzen dute zelan egin behar duten, zelan egin behar dituzten eskaerak, eta baina gehienek hori ez daukate kontrolpean, eta hori violentzia instituzionala da. Hau da, zelan eskatu behar duten euskera klasera joatea, adibidez, gure kasuan, gure ez dakite zeintzu diren eskubideak. Orduan, nik uste dut oso gitzitan hitz egiten dela violentzia instituzionalei buruz, eta zelan administrazioak erabiltzen duen bere hizkera, baztertuago egoteko. Orduan, hori izan da, gehienok atera dugun ondoria. Lortu dana, eta orain abek hori hartzea lortu bada, izan da, gu ohituta gaudelako horretara. Eta ohituta gaudelako administrazioarekin jokatzen. Baina haiek, baina egia da hori administrazioak erabiltzen duela hizkera administratiboa baztertzeko. Kartzelan egia da muturrera eramaten dela, baina nik uste dut aztertu behar dela gaur egun jendartean zer gertatzen da eta administrazioak zelan erabiltzen duen. Eta ja, azkenengo gauza, guk apuesta egiten dugu harrera hizkuntza kartzeletan euskera izan behar dela. Hori kohesionatzeko, taldea egiteko hizkuntza izan behar delako, ez? Eta gero kalera begira, ez? Ipintzen dituzunean ikasleak, euskera oso herramienta potentea da ikasle horiek kalera begira ipintzeko. Uste dut, bukatu dudala.